Arratsaldeon guztioi, ongi etorri eta mi esker etortzagetik. Ausartazuek gaur partiduak inda hemen honea etorri zeatela. Agian ekarri behar genuen nolako pantalla handi bat eta hor aldamenean jarri eta, ez? Bueno, bromak aparte, atxaldeon eta, hemen dakagu Mikel Bengoa, etorri zaigu Lazkaotarren leinuari buruz hitz egitea, ez bakarrik ardi aroan, suposatzen dute aro berriaren lehenengo zatian ere pixkat zer esango digula, leinu horren bilakareari buruz. Dakizuten moduan, bete-betian egon zan sartuta bandogerretan, eta, naiz guatzen Oniaztarren bandokoa zan, okarrez banago, eta, beak agertuko digu zenolako bilakare izan zuen leinu horrek, eta, batez ere zertan oinarritzen zuen bere aberastasuna eta bere botere soziala eta politikoa, nolabait esateko. Okerrez banago ere, Nafarroko erregarentzat ere mertzenario edo soldata baten truke ibilizian ere, hortik Normandia aldetik eta Frantzia aldetik, 100 urteko gerretan, eta leinu oso interesgarria da. Bera EHUko letren fakultatean ikasi zuen, ikasle hoia, egia esan ikasle osona, dena esan behar da, eta, bukatu zuen bere graduatua, eta gero, hasi zan doktorautzarekin, masterra ere egin zuen, eta, momentu honetan nahi da tesi doktorala egiten, Lazkaotarrei buruz, Jose Ramon Díaz de Duranarekin. Eta besterik gabe, eta berari eskerrak emanez baita honea etorri delako, bere jakinduria eskaintzea, hitza ematen diot. Mi esker Alvaro, eta nire itzaliakin hasi horretikan eskerrak eman nahi nioke. Lehenik eta behin Miguel de Aranburu historiagileen elkarteari, neuri gaur ona txaldean etortzeko gonbita lusatzearen, eta baita ere zeu guztioi ona etortzearen. Egia esan, pentsatu da neukan partiduaren kontuarekin bromaren bat egitea, baina Alvaro kendu dit, hasi que zuzenean nirera pasako naiz. Diodan bezala, gaurkoan Lazkaotarren leinua izan budu mintzagai. Alvaro komentatu den bezala, neure tesiaren gaia da modu orokor batean esatearren. Eta, hurrengo minututan gehien bat egingo duena izango da, labur bildu orain arte ikusi joan gauza interesgarrienak. Egia da, leinu honen kontuak, desente ukitu direla historiografian, eta gauza asko segurunik zuentzat ere ezagunak izango direla. Baina, saiatu naiz kontzentratzen, batipat kontu ez ezagunetan, edo agian interesgarriak suertatu daitezken horietan, ez? Egia esan, sakon eta zabalitzein da Ganboarrek eta Oinaztarrek Beherdiaroan izandako borroken inguruan. Ezaguna dira oso, garaiko euskal eremuan izandako zute, borroka, setio, eta antzeko gertaera belikoak. Eta kontu hauetaz jarduten den bagoitzean, aipatzen diren leinu nabarmenen artean Lazkaotarrena beti ageri zaigu aipaturik. Oinaztarren buru gisa jokaturiko paperarengatik batez ere. Bando gerretako pasarte hauen iturburu nagusi eta ezagunena, Lope García Salazarrek, 15. mendearen bigarren erdian idatziriko Bien andanzas e fortunas lan ezaguna da, zeurunik zuetariko asko ezagutzen duzuena, edo bentsaten zunda edukuko duzuena. Bertan, 14 eta 15. mendeen zehar euskal leinu ezberdinek beraien artean izandako borroka ugari ageri zaizkigu labur bildurik. Lazkaotarrei dagokienean, sarritan dira aipatuak gatazka ezberdinetan parte hartuz, baina hauei dagokienean badago bestelako esaldi esanguratsu bat bereziki. Honela diosku, hemen dagoen honek. El solar en el linaje de Lezcano es cabeza mayor del linaje de Oñaz y más rico de rentas de toda Gipuzkoa. Salazarren aipu honek bide egiten digu, bere liburuan agian hain agerikoak ez diren beste kontu batzuk argitzerako orduan. Batez ere pare bat galderaen bitartez, hemen jarri dituanak. Batetik, zer bilakatzen zuen aberats edo boteretsu garaiko leinu bat, eta beste aldetik, zein faktore eta ambizio bultzatzen zuten leinu bat, bere bandoaren buru izatera arte. Kontu hauen inguruan jarruteko, Lazkaotarrena adibide aproposa dela uste dugu, Salazarrek berak ikustarazten digunez,
Berdiaroko euskal leinuen artean nabarmenetako bat zelako seguruenik, paradigmatikoa agian. Hemengo gidoian ikusten duzuen bezala, 4 puntu nagusi jorratuko ditugu ondorengo minututan. Lehenik eta behin, Lazkaotarren oinarri ekonomikoak izango ditugu aztergai. Bigarrenik, errege meseetan buruturiko zerbitzuak eta trukean hauek Lazkaotarrek jasotako favoreak laburbilduko ditugu. Hirugarren puntuan, Lazkaotarren goraldiaren faktore eragilea zeintzuk izan ziren aztertuko ditugu eta azkenik hitzaldia ondorio orokor batzuekin amaituko dugu. Esan bezala, leinuaren oinarri ekonomikoak aztertzen hasiko gara, hemen mapa orokorra jarri dizuet, ondasun mota ezberdinekin da bar, lehenik eta egin barkatu gazteleraz dago eta hizkuntza honetan eman beharreko beste hitzaldi baterako prestatu behar izan genuen eta, baina espero ulertuko dela eta edozein kasutan dudaren bat balego amaeran galetu lasai asko. Esaten nuenez, ni aipatzen joango naiz, ondasuna, beraien ezaugarriak, zergatik eskuratzeko behar hori, eta bitartean zuek biztatzo dago lasai asko, pixka bat ikusi geografikoki nola zeuden banatuta, eta esaten nuen ere itzuliz, Lazkaotarren gixako leinuen jarduera horrok, bai militar edo politiko izanik ere, atzean funts ekonomiko sendoak izatea eskatzen zuen. Eta hauek, testu inguru geografikoko ezaugarri partikularren arabera zeuden balentzaturik logikoki. Lazkaotarrek Gipuzkoako goierrian zuten beraien jatorrezko jardungunea. Eta bertan, balentzatzailea isurialde atlantiarreko tipikoa ziren. Hauek laburbilduz ondorengoa ziren. Alde batetik, nekazaritza defizitarioa zen, zerealen eskaria sarritan importazioekin osatu behar izaten zelarik. Bestetik, mendigune eta baso ugarien esplotazioa integrala izan ohi zen, bai abeltzentzarako eta baita ikatza lortzeko orduan ere. Azken lehen gai hau, guztiz beharrezkoa zen, geroz eta ugariagoak ziren burdinolen eskaria asetzeko. Honetaz gain, biztanleriaren sakabanak eta egoera orokorra azpimarratu beharko genuke. Progresiboki garatzen ari ziren hiribilduen kontrapuntua kontutan hartuz. Lazkaotarrek, inguruko beste leinu nagusien antzera, egitura sozioekonomiko honen arabera moldatu behar izan zituzten beraien jardun eta funtsak. Horrela, interes berezia izan zuten baso eta mendien kontrola bermatzera gorduan. Eta modu berezian, gune hauetan abeltentza jarduerara bideraturiko korta edo sarobe deiturikoen kasuan. Halaber, gune hauetatik eraikuntzarako zura eta burdinoletarako ikatzare lortzen zuten. Zentzu honetan esanguratsua da, 15. mendearen hasieran, Ojer de Amezketa Lazkaoko jauna zenak, inguruko herriekin gauzaturiko akordio ugariak, korta eta basoen ustiak eta arautzeko helburuarekin. Herri hauek nagusiki ingurukoa ziren. Ataun, Ordizia, Zaldibia, Baltzizketa, Amezketa eta Lazkao. Garaiko dokumentazioak ikustarazten digunez, Lazkaotarrek gutxi gorabehera 93 bat korta izan zituzten Agauntza, Enirio eta Aralar inguruetan. Ikusten duzuen bezala, hemeko batzen dira inguru horiek, Aralar mendilerroaren inguruan gehien bat. Eta Nafarroarekiko mugaldean beti ere, gero aipatuko digun kontu batzuengatik. Basoen ustiaketarekin zuzenan loturik, burdinolek aberastasun iturri emankorra suposatzen zuten. Bai, burdin produzioaren irabaziengatik, eta baita hauek ikatzaren ekoizpena estimulatzen zutelako. Izan ere, Lazkaotarrek gutxienez 3 burdinoletan izan zuten partaidetza. Atauneko Larruntzakoan, eta kasu honetan bertako biztanleekin adosturiko eraikuntza izan zen, Olaberriako Iurren, eta Dulantzin, jadanik Araban. Gogoratu beharra dugu, isuralde Atlantikoa proposazela jarduera honetarako, bai ikatzeskaria asetzeko zeuden basoen ugaritasunagatik, baina baita ere bertako erreken urremari aproposagatik. Azken faktore honek modu berean, erroten ugaritasuna ahalbidetzen zuen. Lazkaotarrek zituzten errotek diru iturri emankor eta egonkorra suposatzen zieten. Are gehiago, 15. mendean, demografiak eta nekazaritza produzioak izan dago garapen orokorraren testu inguruan. Kasu askotan, jaunek erroten eraikuntza eta mantenua adosten zuten tokian tokiko biztanleekin, kondizio jakin batzuen arabera noski, eta trukean bertako errota jardueraren monopolioa bermatzen zuten normalean.
Lazkaotarrak momentu ezberdinetan gutxienez 6 erroten jabe edo partide izan ziren, gehien bat, mapan ikusten duzuen bezala, Goierrian kontzentraturik. Honetaz gain, B erdiaroko euskal leinuek bazeukaten beste funts ekonomiko nagusi bat, nahiko berezia Europako edo penintsulako beste toki batzuekin alderatuz gero. Elizen gaineko patronatuaz hitz egiten ari gara. Garaiko euskal eremuan, elizak errosko faktorea ziren gizartearen artikulazioan, bai hiribilduetan eta baita are gehiago hauetatik kanpoko auzune ugari eta sakabanatuetan. Leinu boteretsuenentzat, eliza hauen gaineko kontrolan nahitaezkoa zen beraien nagusitasuna bermatzerakoan. Batez ere bi arrazoi nagusiengatik, hemen lauruluta agertzen diren hauek. Lehenik eta behin, elizen patroi izateak tokien tokiko biztanleriaren gaineko nagusitasuna irudikatzen zuen zentzu simboliko batean. Eta hau eskubide ugaritan islatzen zen. Eliz gizonak hautatu edo berrestekoa, mesetan eserleku nabarmenetan esertzekoa, edota elizako gune garrantzitsuenean ilobiratzearena. Bigarrenik, interes ekonomikoa legoke, hau da, eliza bakoitzak batzen zituen 10-enen eskuratzea. 10-enak, gazteleazko diezmo deitzen diren horiek, diruturi Frantseskoak izan ziren Lazkaotarren gisako leinuen aberastasuna osatzerako orduan. Horrela, badakigu Lazkaotarrek zuzenki edo zeharka eta momentu ezberdinetan 9 elizetako patronatuak kontrolatu zituztela. Hau dira urrenez urren, eta mapan ikus ditzazkezue, Lazkaoko San Miguel, Ataungo San Martin, Idiazabalgo San Miguel, Zumarrago Santa Maria, Aginagako San Martin, azken hau Zumarrago auzoa dena, Legazpiko Santa Maria, Mutilloako San Miguel, Olaberriako San Juan eta Zaldibiako Santa Fe. Patronatu hauek, gehienetan, leinuek beraien influentzia sozial eta militarra barriatuz, hau da, usurpazio bidez eskuratzen zituzten jatorriz. Beste zenbait kasutan, aurrerago ikusiko dugun bezala, erregek trukean emanda lortzen zituzten, leinuek buruturiko zerbitzuen trukean. Dena dela, herritarren aldetik ere ugariak izan ziren Lazkaotarrak elizetatikat usteko ekimenak. Talka hauek epaiketa luzeetan ebatzi behar izaten ziren sarritan. Guzti honetaz gain, mapan ikusten den guztiaz gain, goratu beharko genituzke Lazkaotarrek propiotzat zituzten bestelako ondasun ugarien multzoa. Dokumentazioak adibide ugari ematen dizkigu. Hala nola, orubeak, hortuak, etxaldeak, sagaztiak eta nola ez dorretxeak. Azken hauei erreparatuz, gure leinuak ondorengo tokietan izan zituen bere gotorleku nagusiak. Gipuzkoan, Lazkaon, Idiazabalen eta Legazpin, eta denboran aurrerago, orain ikusiko dugunez, Arabako Dulantzin, Kontrastan eta baita Korresen ere. Azkenik, eta ondasun material bat ez bazen ere, goratu beharko genuke Lazkaotarrak Areriako alkatetzan nagusiaren jabe izan zirela 1971 arte. Hemen, pixka bat, ikusten duzu hor, gune honetako antolakuntza politiko bazen. Alkatetza nagusi hauek, eta goratu Gipuzkoan 3 egon zirela, Areriako eta beste 2, Saiasekoa eta Iztondokoa, badirudi hauek hiribilduen garapenaren aurretiko entitate organizatiboak zirela. Edo nola, hiribilduak indarra hartzen joan ala, alkatetza hauek garrantzia galdu zuten. Baina Lazkaotarrek 15. mendean zehar Areriakoa erabili zuten. Goierriko hiribilduek, ordizia eta batez ere segurak, hartu berri zuten indarra kontrarrestatzeko. Talka desente eduki zuten Lazkaotarrek, eta batez ere segurak, 15. mendearen erdialdean. Orain urrengo puntura pasako gara. Hau da, erregen zerbitzura buruturiko jardunak eta trukean jasotako mesedeak izango ditugu aztergai. Egia esan, orain arte ikusi ditugun diru iturriek Lazkaotarren berezko oinarri ekonomikoa osatzen bazuten ere. Leinu honek, inguruko besteek egin zutenaren antzera, ez zituen biztatik kendu 14 eta 15. mendeetako testu inguru politikoak irabaziak lortzeko eskaintzen zizkion aukerak. Izan ere, beraien domeinuak Gaztela eta Nafarroako erresumen arteko mugaldean kokaturik zeudenez, bi koroa hauen zerbitzura jarduteko aukera partikularra izan zuten kasua kasu. Eta jardun esaten dugunean, militarki jardun esan nahi dugu batez ere. Zentzu honetan,
Nahiko ezaguna da, Araba eta Gipuzkoa 1200 urteaz geroztik, Nafarroako erresumarekiko izan zuen frontera de los malhechores deituriko mugaldea. Muga hau eratu zenetik, Lazkao eta inguruko zenbat leinuentzat, adibide batzuk aipatzearren, inguruko Oinatz Loiolatarrak, Amezketatarrak edo Berastegitarrak, guztiak ere Gipuzkoa inguru horretan kokatuak zeudenak, hauentzat abagune paregai bat ireki zen ganadu arpilaketak eta tankera antzekoko jarduerak burutzeko. Gogoratu dezagun, leinu hauentzat abeltzaintzak zuen garrantzia ekonomikoa oso handia zela. Mugalde menditsu bat izateak gainera, alde bateko eta besteko justizia ekiditeko aukera gehiago bermatzen zituen. Horrela, 14. mendearen lehen erdian, Lazkaotarrak aipatzen diren lehenengo dokumentuetan jadanik, gertaera hauek dira aztergai. Nafarroako erresumarentzat eta bereziki Lizarrerri eta mendialdeko merinoentzat burua uste ugari suposatzen zituzten leinu Gipuzkoar eta Arabar hauen arpilaketek. Etxarri Aranatz eta Uharte Arakilgo hiribilduak esaterako garai honetan sortu ziren bertako biztanleria babesteko helburuarekin. Testuinguru honetan ulertu behar dugu 14. mendearen erditik aurrera, Nafarroako erregek, nagusiki Carlos Bigarrenak eta bere seme eta ondorengo izan zen Carlos Hirugarrenak, leinu hauek beraien aldera erakartzeko egindako ekimenak. Laburbilduz, ordainsarien truke, Lazkao eta beste leinu batzuen jardura militarrak kontratatzen ziren, bi helburu lortzeko batipat. Batetik, mugaldeko iskanbilak errotik ekiditea, eta bestetik, Nafarroaren intereserago ziren kanpaina militaretarako tropak lortzea. Kanpaina militar hauek ugariak izan ziren, bai inguruko testuinguruan, baina baita urrunago ere. Adibidez, Gaskonian edota Normandian. Baina, jada komentatu dugunez, Nafarroakoa ezen zerbitzu militarrak eskaintzeko Lazkaotarrek zuten aukera bakarra. Izan ere, Gaztelako erregentzak buruturiko ekimenak konstanteki agertzen zaizkigu dokumentazioan, 14 eta 15. mende osoetan zehar. Mota honetako lehen kolaborazio zuzena, Gaztelako lehenengo gerra zibilaren testuinguruan antzeman genezake. Bertan, Lazkaotarrak Enrique Trastamarakoaren gertuko partaide gisa ageri zaizkigu jada 1300 eta 15 urtetik. Aurrerago, jada 15. mende osoan zehar, Gaztelako koroarekin izandako harremanen adibideak ugariak dira. Batzuk aipatzearren, Juan López de Lazkao jauna Toledoko Konkordiaren sinatzaile nagusien artean ageri da 1436an. Eta 1454an, Gaztelako Juan Bigarrenaren alde borrokan ari zaigu Aragoiko infanteen aurka. Bere seme eta ondorengo izandako Juan de Lazkaok, 1476an Hondarribian borrokatu zuen frantsesen aurka. Hemen ikusten ari zaeten heresi ezagun batek jasotzen duenez. Euskarazko, heresia ez barkatu kanta bada, nahiko kurioso iruditzen zait, pixkadola ikuskatzearen, beltzarana gainera bere goitizena eta aipatzen da. Hemen jarri dudan bertsioa Koldo Mitxelenako onetsi zuena da, eta soilik aipatzea, lehen biziz, kanta hau, Juan Martínez de Zaldibiak batxillerrak batu zuela 16. mendean. Esaten nuenarekin jarraituz, Juan de Lazkao honen semeak, Bernardino de Lazkanok, Bazako setioan parte hartu zuen 1489an Granadako gerraren baitan. Baina Lazkaotarren aldetik, jarduera militar eta politiko hauen trukean, eskumen eta favoreak jasotzeko helburua zegoen atzean, noski. Erret kontzesio hauek hitzaldiaren hasieran aipatu ditugun interes ekonomiko partikularetara bideratzen ziren, biratu edo moldatu goto esan da. Esaterago, Elizen gaineko patronatuei dagokionean, Zumarragako Santa Mariaren adibidea daukagu, hemen ikusten ari zaten hau. 1376an, Enrique Bigarrenak, Ferran López de Lazkaori patronatu eman zion, Arestian komentatu dugun gerra zibilean laguntza bermatzearren. Hemen, ikusgai daukazue, estraktu txiki bat, baita ere dokumentu originalaren itxura, Gaztelako erregearen zeinu ere bai, nahiko txiki ikusten da, baina hor daukazue. Eta pixkat komentatzearren, hemen aipatzen den Ferran López de Lazkao hau ezen izaki leinuko burua, bere anaia zen, Miguel López de Lazkao bere anai nagusia zen leinuko jaun,
baina urte gutxitara Ferran López de Lazkao hau hilik suertatu zen, kasualki jadanik aipatu ditugun Nafarroako mugaldeko borroka ugari horietako batean. Etxarri Arandazko biztanleen aurka borrokari zela hil zen, eta ondorioz patronatu honen eskumena bere anai nagusiari pasa zitzaion, eta horrela berresten du baita ere Enrique Bigarrenaren seme eta ondorengo izan zen Gaztelako Juan lehenengoak. Esaten nuenekin jarraituz, favore hauen beste esparru tipiko bat burdingitzaren baitan ematen zen, eta Lazkaotarrei dagokienean 3 adibide aipatu genitzake horrela bote prontuan. Esaterako, Legazpiko burdinolen gaineko mailegularitza, gazteleraz prestameria deitzen dena, eskuratu zuten. Kargu hau, Lazkaoko jaunen esku egon zen Gaztelako erregeek emanda, gutxienez 1407 eta 1427 urteen artean. Bigarrenik, Gipuzkoatik Lapurdi aldera ateratzen zen burdinaren gaineko zerga erreala, Lazkaotarrei atxiki zitzaien 1453an. Eta hirugarrenik, Iurre eta Agauntzako burdinolek koroari eman beharreko zergak Juan de Lazkaoren eskuetara pasa ziren 1477an markatu. Gogoratu, komentatu berri dugula urtebete lehenago 1476an Juan de Lazkao hau Hondarribian zegoela frantsesen aurka borrokatzen. Seguru aski, zerbitzu hau eta beste batzuen trukean eman zion azken favore hau errege koroak. Jadanik urrengo atalea pasako gara, pixka bat Lazkaotarrak Nafarroarekiko mugalde horren erroa jarraituaz Arabaldera nola edatu ziren ikustera. Egia esan baliabide ekonomiko sendoak eta errege ezberdinekin harreman estuak izateak, berez ez zituen Lazkaotarren gixako leinu baten handi nahiak asetzen. Botere materiala zaratago, bazegoen beste bat, simbolikoa, garrantzia berdino gazena, beraien nagusitasuna justifikatzerako orduan. Zentzu honetan, azpimarratzeko da Lazkaotarrak ez zirela berezko jaurerri jurisdikzional baten jabe Gipuzkoan. Beraien arerio ziren beste leinu batzuekiko kontrastean. Gebaratarrak esaterako oinatiko jaurerriaren jabe ziren. Faktore honen garrantzia simbolikoa zen batez ere. Izan ere, lurralde jakin bateko jaun gisa izendatzeak eta horrela ezagutzera eman ahal izateak, prestigio eta legitimitate oso nabarmena ematen zion kasuko leinu hori, bai gainerako leinuen parean, eta baita ere, beraien menpeko biztanleen aurrean ere. Lazkaotarrek ez zuten inoiz jaurerririk jaso esan dugun bezala erregen eskuetatik. Baina dirudienez, garbi zuten berau eskuratzea elementu kapitala zela beraien goratzu prozesuan. Horregatik, euren estrategia beste hildo batetik bideratu zuten. Beste leinu batzuekiko aliantzak osatzerantz. Eta hau, ezkontza politika beren bidez gauzatu zuten nagusiki. Zentzu geostrategiko batean, beraien begirada hegoaldera biratu zuten, Arabako ekialdera zehazki, bi arrazoiren kombinazioagatik, hemen komentatzen diren hauek. Batetik, Arabar lurretan jaurerri jurisdikzional ugari zeudela kontuan hartu behar dugu. Batez ere, eta are gehiago Gipuzkoaren kasuarekin alderatuz. Honen zergatia ulertzeko 1322 urtera atzerantz jo behar dugu. Orduan, Arriagako kofradia, eskualdeko leinu nagusi osaturik zegoen entitatea, disolbatu egin zen, eta beraien eskumenak Gaztelako Alfontso XI eman zizkioten. Honen trukean, Gaztelako koroa bertako leinu boteretsuenei jaurerri jurisdikzionalak atxikitzen joan zen urrengo hamarkadetan, koroaren alde egindako meseen truke. Leinu onuradun hauen artean, zerrendorik ikus ditzazkezuen hauek, pila bat daude, ezagunak kasu askotan Mendozatarrak, Aialatarrak, Abendainotarrak edota Gaonatarrak besteak beste. Bigarren faktorea itzuliz, Nafarroarekiko mugaldearen faktorea kontuen hartzeko da berez. Aipatu dugu ja, Lazkao eta inguruko leinuentzat abeltzaintzak zuen garrantzia ekonomikoa. Eta nola muga menditsu batean egoteak, ganadu arpilaketak buruzea errazten zituen. Bada, Araba eta Nafarro arteko eskualdeetan, hau da, Lautadaren sortaldean eta Araba mendialeko eskualdean batez ere, antzeko balintza betetzen ziren. Eta seguruenik Lazkaotarrek hor beste abagune bat antzeman zuten. Izan ere,
Dokumentazioan jada 14. mendearen erdialetik behintzat, Lazkaotarrak Araba ekialdean jardunean, hau da, arpilaketan, agertzen zaizkigu, beste leinu gipuzkoar eta arabar batzuekin batera. Bi faktore hauekin, ulergarriagoa egiten zaigu Lazkaotarrek Araba sortalderantz izan zuten zabalkundea. Eta bi interes hauen arabera, leinu arabar batek zeukan nahi hau asetzeko giltza. Gaonatarrez hitz egiten ari gara. Familia arabar honek bere adar ugarietan jaurgo eta ondasun mordoa pilatu zituen 14. mendean zehar. Arestian aipatu dugun testuinguruan. Hemen pixkat ikusitak, koloreak eta ez dira oso ondo bereizten, baina Gaonatarren domeinua pixka bat ingurune hau, lerrodun hau izango litzateke. Ikusten duzuen bezala, Arabako mendialdean, Nafarroarekiko mugatik gertu, eta beti ere, Goierria hemen dagoela kontutan hartuz, Lazkaotarren espantsio bide zuzenean. Hor dago guztionen logika. Esaten nuenakin jarraituz, Lazkao eta Gaona leinuen artean eskontza bat ez eta 3 behintzat gauzatu ziren 14 eta 16. mendearen hasiera artean. Estei bakoitzak onura ezberdinak ekarri zizkion Lazkaotarrei. Lehenengoa 1350 urtearen aurretik eman zen Lope Gartzia Lazkao jauna eta Teresa Fernandezen artean. Azken hau, Galarrako artxiriakono boteretsuaren alaba zen, Fernando Ruiz de Gaonarena alegia. Hortikan, Lazkaotarrek, besteak beste, Dulantziko gotorlekuaren kontrola bermatu zuten. Guzti hau ezaguna da, zeren artxideakono honen testamentua Kalahorrako diosesiko artxibuan gordetzen da, eta bertan modu oso argi eta eskematikoan adierazten dira, berak zituen ondasun guztiak eta bere ondorengo ugariei bakoitzari ze parte ematen zion eta abar, horti dakigu guzti hau. Esaten nuenak jarraituz. Bigarren eskontza, 1920 urte inguruan gauzatu zen, Juan López de Lazkao eta Elvira de Gaonaren artean. Eta 3 eskontzen artean, hau da garrantzitsuena guretzat duda izpirik gabe. Izan ere, Elvira de Gaona Rui Fernández de Gaonaren ondorengo zuzena zen. Eta azken honek, aurreko mendean 1310ean, Aranako Ibarreko jaurerria jaso zuen, Enrique Bigarren eskuetatik. Horrela, estei honen bitartez, Lazkaotarrak Aranako Ibarreko jaun bilakatu ziren lehen aldiz jaurerri jurisdikzional baten jabe izanaz. Jaurerri horren barnean, 2 hiribildu, Kontrasta eta San Bizente, pixkatatzea joan da, uste eta agertzen dela beste mapan. Hau izango litzateke Aranako Ibarreko jaurgoa, eta ikusten duzuen bezala, bertan barnean sartzen dira 2 hiribildu, Kontrasta eta San Bizente, eta beste 2 herriska baita ere, Alda eta Uribarri. Honek suposatzen zuen jaurgo hau izateak, besteak beste tokiko justizia epaitzea, tributoak jasotzea eta garrantzitsuena jaun gisa intitulatzeko eskumena izatea. 3. esteia komendatzearen, kontu honekin amaitzeko, eskontza hau 16. mendearen hasieran eman zen Felipe de Lazkao eta Elvira de Gaonaren artean. Azken hau ez dugu izen bereko aurrekoarekin ahaztu behar. Izan ere, Elvira de Gaona hau Gaonatarren beste adar baten ondorengoa zen. Zehatzago esateko Juan Ruiz de Gaonarena. Azken honek 1379an jaso zuen Arraiako lurren jaurgoa. Arraiako Arana baita ere Arabako mendialdean kokatzen da, jakingo duzuen bezala. Eta hortik, Lazkaotarrek Korresko hiribildua, Arraiako parte txiki bat zena, bildu zuten beraien ondarera. Ezkontza estrategia errepikako honen bitartez, 15. menderako Lazkaotarrek posizio sendoa errotu zuten Arabako ekialdean. Iparralderantz Gipuzkoako Goierrin aurretik zeukaten ondasunekin konexio geografiko bat osatuaz. Dena dela, goraldi honekin batera, testuinguru berrian arerio nabarmenak izan zituzten beraien ambizioak gauzatzerako orduan. Batetik, Lazkaotarren domeinuetako herritarren erresistentzia eman zen. Aranako Ibarreko herrietan esaterako, bertakoek, Lazkaotarrek ezartzen zieten zerga eta bestelakoak salatzen zituzten behin da berriz pleito ugarietan.
Bete beharrak ondorengo hauek ziren laburbilduz. Ez hemen agertzen diena baizik eta orain komentatu ditut. Urtero 7.000 marabedi eta 200 gari anega, gazterazko fanega, ordaindu behar izatea. Egun eta ospakizun konkretu batzuetan jaunei baskaria eman behar izatea, gazteleraz derecho jantar deitzen den hori. Eta baita ere, jaunen lur eta orube jakin batzuk lantzera joan behar izatea. Eta kontutan eduki, landu beharreko lur hauek, kasu askotan Aranako ibarretik desente urrun geratzen zirela. Laskaora joan behar izaten zuten, dulantzira baita ere, eta kanpezura, inkluso. Herritarrek jaunak beraien gain sartzen zituen zerga, lankarga eta bestelako gehiekeria hauen aurrean, erantzun egin zuten bai militarki eta baita judizialki ere. Horrela, borroka serioak eman ziren 15. mendearen erdialdean Aranako ibarrean. Hemen jarri dizuean estratu txiki hau pixka bat horren erakusgarri da. Episodio hau kontrastan gertatu zen 1854 garren urtean. Eta bertan ikusten duzuenez, herritarrak altxatu ziren, Laskaotarren dorrea setiatzera pasa ziren. Horrai komentatzen da, baita ere, setiorako Arabako Hermandadearen laguntza eskatzen dutela, Arabako Hermandadea demagun Arabako hiribilduen interesak defendatzen zituen entitate jaio berri bat zela. Eta ikusten da, guztiak erazten dutela eta badaukatela militarki operatzeko nahikoa baliabide, esaten da. Lanzas y ballestas, paveses, pavesa dira 15. mendean erabiltzen ziren eskutu handi batzuk, balestariak erabiltzen zituzten tiroak kargatzen ari ziren bitxartean babesteko. Ikusten da baita ere, jente a pie caballo, hau da, zalditeria eta infanteria zeukatela, eta truenos y lombardas, hau da, artilleria baita ere, pieza txikiak ziren, oraindik ez oso erainkorrak, baina aditzera ematen digu, inkluso herritarrek bazeukatela erantzun militar bat emateko kapazitate minimo bat. Ikusten denez, jauna ez zegoen dorrean, baina bai bere emaztea, Elbira Egaona aipatu duen hori, eta atxilotu egin zuten. Sortea izan zuen, zere beste eskudero ugari ere hil eta atxilotu zituzten. Kuriosia egisa. Esaten nuenaz jarraiki, judizialki ere erantzuteko gai ziren bertako biztanleak, eta honen adibide da, 1505 urtean, Aranako ibarreko jaurerria osatzen zuen hiribilduetako bat, San Bizente konkretuki, hiribildu honek lortu zuela Laskaotarren dominiotik ateratzea. Erregeen aurrean irabaziriko epaiketa luze baten ostean. Dulantzin baita ere ezaguna dira 1860 eta 1870 hamarkadetan zehar Juan de Laskaok buruturiko bortizkeria lazak. Gogoratu beharra dugu, hiribildu honetan Laskaotarrek ez zutela berezko jaurerririk, baina zentzu horretan aplikatu nahi izan zuten beraien nagusitasuna. Bertan eraikiri zeukaten gotorleku indartsutik, beraien nagusitasun posizio hori ezarri nahiaz, ez? Bestalde, inguruko leinuak baita ere zeuden. Kasu nabarmenena oinatiko jaunena da, hau da, Gebaratarrena. Hauek, Ganboarren arteko leinu nagusi izanik, Laskaotarren arerio zaharrak ziren jadanik 14. mendetik. Geografiari erreparatuz, pixka ikusten duzue, hemen Gebaratarren dominuak kolore edo marrantzeko gune hau izango liateke, Arabako ipar ekialdean kokaturik, eta, kontinu bat osatzen zuten baita ere Gipuzkoan zeukaten dominuekin, Oñatiko konderria, mendik iratuko litzatekena, eta baita ere Lehintz baiaran zituzten ondasunekin. Guratu Laskaotarrak, justuki eta modu paraleloan, beraien Gebaratarren dominutatik sortalderak eta zila. Goierrian eta gero hemendikan mendialdeko dominu hauetara. Logikoa da, kompetentzia gogorra izatea. Esaten nuenez, Inigo de Guevara Oñatiko jaunak gogor borrokatu zuen 15. mendearen 2. erdialdean Laskaotarren boterea zapaltzeko helburuarekin. Afera antzegotan zebiltzan Aialatarrak, beste leinu arabar eta boteretsu bat. Izan ere,
hauek ere Araba ekialdeko eskualdean beraien interes propioa zeuzkaten. Esaterako 1384tik Aguraingo jaunak ziren hauek, Aialatarrak. Agurain, hemen agertzen den gune gris zuriska txikia izango litzateke, eta literalki Gebaratar eta Lazkaotarren domeinuen artean kokaturik zegoen hiribildu esanguratsu bazen. Beste elementu bat konpetentziarago. Aialatarre baita ere, 15. mendearen bigarren erdian, San Adrianeko edo Lizarrateko gaztelua kontrolatzen zuten. Azken gaztelu hau, eta hau azpimartu beharra dugu, Lazkaotarren Goierriko eta Arabako domeinuen arteko lotura estrategikoan kokaturik zegoen. Gutxi gora era, uste dut beste mapan agertzen dela. Hori da. Hemen ageri zaigu, San Adrianeko pasua. Eta literalki, Goierriko ondasunen eta Arabakialdekoen arteko pasabide naturala zen, ura kontrolatzea guztiz estrategikoa zen, bai Lazkaotarrentzat eta baita beste leinuentzat ere. Kontu honegatik, Aialatarren eta Lazkaotarren artean borroka gogorrak eman ziren 1873 urtean gaztelua kontrolatzearen. Gauza horrela, Lazkaotarren goraldiak beraien etxaien ezinegona areagotu zuen. Eta pixkanaka guztiek komenigarri ikusi zuten Lazkaotarrek Araban ezarri berri zuten poderioa ahultzen joatea. Arrazoi honengatik batu ziren Gebaratarrak, Aialatarrak eta da aipatu dugun Arabako hermandadea ere. Guztiek batera ekin zuten Juan de Lazkaoren aurka, eta dulantzin eta kontrastan borroka gogorrak eman ziren 1870 hamarkadan zehar. Azkenean 1879an Lazkaoko jauna hilik suertatu zen bere etxaiek kontrastako Elizmendiko dorrea eraso zutenean. Kolpe honen ostean, Lazkaotarren leinuak bere bidea jarraitu zuen denboran aurrera. Baina beraientzat, gainerako euskal leinuentzat bezala, bando gerren gorengo aldia jadanik amaiturik zegoen. Eta pixkat amaitzeko. Ondorio orokor batzuk gogoratuko ditu, jadanik gehienak aipatu ditugunak, itzalean zehar, 4 puntutan laburuliko ditugu. Batetik, ikusi dugu Lazkaotarren oinarri ekonomikoak hainbat zirela, baina badirudi hauek, oro har, inguruneko baldintzei ekologiko eta demografikoetara egokiturik zeudela. Basoen ugaritasunetik abeltzaintza eta ikaskintza jorratuz, erreken emaritik burdinola eta errotak eraikiz, eta elizen inguruan antolaturiko komunitateen patroi bilakatuz. Bigarrenik, esanguratsua da mugaldean ezarririk egoteak ahalbidetzen zituen abantaiak. Bai monarkia ezberdinei zerbitzu militarak eskaintzera orduan, eta baita ere ganadu arpilaketan aritzeko ere. Hirugarrenik, ikusi dugu Lazkaotarren goraldia zein faktoreen bitartez uler genezaken hobekien. Jaurerri jurisdikzional bat lortzearen nahia, ezkontza politika estrategia efektibo baten gauzatzea, eta mugaldeko erro horretan jarraitzeko aukera. Laugarrenik, eta amaitzeko, esan genezake Lazkaotarrek, Gipuzkoa eta Araban zituzten ondasunek erabilgarritasun ezberdina zutela leinuarentzat. Dirudienez, Gipuzkoakoak beraien sostengu ekonomiko nagusia suposatzen zieten, diru iturri gehienekin. Eta Arabako gotorleku eta jaurerriek aldiz, prestigio soziopolitikoa eta garaiko joko politikoan bete-betean jarduteko aukera. Mila esker zuen artegatik.